Kaixo ikusentzule, zer moduz? Gaur uztailak 10 dugu, aste artea, Sanferminetako 5. eguna. Gaurkoan ere, Ainhoa Etxeberria eta nire eskutik, Bairuñoko kaletan zehar ibili behar izan gara. Gaur izan dugu Sanfermin txikiko entzierroa. Ez dugu ez korrikarik egin, baina bertan izan gara hainbat pertsonekin, ez Ainhoa? Bai, txiki askorekin, gainera denetarik eman da istripuak, eroritako umeak ikusi ditugu, ez da, baina beti alaitasunez. Eta gaur zer daukago izaskun? Bueno, ba, gaur baita ere lehenengo elkarrizketa izateko Ainhoa Aznarezekin gaude, parlamentuko lehendakaria, zer moduz Ainhoa? Eta zue? Ondo hemen. Oso primeran, aurpegi unekin oso ondo. Bai, lasaitasunez. Parranda gutxi egin da zuek, eh? Oso gutxi. Oso gutxi. Da, lana baldin badago, parranda gutxi. Bueno, zu baita, eh? Ni baita, parranda gutxi egin da, eh? Ja, adinekin ja bakizu, parranda gutxiago. Bueno, konta eguztu, Ainhoa, parlamentutik. Nola bizitzen ari dituzu Sanferminak edo festa egunak hartu izan dituzu? Beno, ba, Sanferminak parlamentuzik oso lasai dira, ez? Ze festa, hiriko festa da, eta parlamentuan bueno, ba, laguntzen ditugu ekitaldi, udaletxeak egiten ditugu ekitaldietan, baina bestela, familiakin, alderdikideekin, eta nahiko lasai, nahiko ondo, hirik abuz. Baina pixkat pendiente ere egoten zarete, ze ikusten edo ez dakit, gai polemikoak izan dira, adibidez la manadako sententzia orain dela gutxi izan zen, askatasunean daude eta ere eraso sexual sexisten kontrako mugimendu asko egon da orain dela gutxi arte. Bai, kontra. Baina duela urte asko hasi ginen mugimendu feministatik Sanferminak lantzen, ez? Indarkeria sexistari kontra egiten, agresio guztiei kontra egiten eta, bueno, mai bat eratu zen, ez? Sanferminen igualdad maila sortu zen, eta horra ditu gara, bueno, lanean urte eta urte askotan. Eta horren hildotik, etorri dira, bueno, azken urteotan, indarkeri sexista bat somatzen dugunean, edo horren berri dugunean, bueno, kalera irtetzea, ez? Zenbat eta zenbat emakume eta gizon emateatzen den kalera, esan ez, ba, Nafarroak, kasunetan Iruñak, ez dituela indarkeri sexistarik nahi bere jaietan eta horren kontra jendekia, biztanleak, herritarrok bueno, bat egiten dugula Iruñako kaleetan zehar. Uste duzu agian Sanferminetako irudia pixka bat aldatu egin dela manadaren kasu guzti honekin polemikoa izan delako azken finean Sanferminetan emandakoa, Sanferminen irudi hori? Bueno, egia da askotan edabideek hartzen dutela berri bat, ez? Eta hain inmediatua denez, ez, dan hain azkarra denez, badiru berri bat dela jai guztietan dagoen guztia, ez? Sanferminak ez dira la manada bat, Sanferminak geu gara, ez? Sanferminetan emakumeok libre, aske, bizi izateko momentua daukagu, gorriz eta zuriz, ez, beltzez, ez, gorriz eta zuriz jantzitako festa dauzkagu, eta bai, askotan gertatzen da, bueno, matxismo estruktural horretan, bueno, ba, gizonek oraindik ere, bueno, aldarrikatzen dutela kalea beraiena dena eta, bueno, ba, kalean egin dezaketela nahi dutena. Eta ez, kalea geurea da ere, errespetuz, berdintasunez eta baietza bai da eta ezetza beti da ezetz. Aurten ere, bueno, 78ko gertakari hoien urteurrena betetzen da eta parlamentutik ere babesa eskaini diozue, diezue, biktimei. Bai, dokumentuen urtero duela 40 urte gertatutako arekin, gainera urte hartan plazan, zezen plazan nire aitona, nire aitzitza eta nire osaba zeuden. Eta nire aita atera zen beraien bila duela 40 urte, bai. Eta orduan, bueno, nire familian hori bizi izan dugu beti ba, momentu txar bat bezala, ez? Estatu biolentziar ekarri ziguna Iruñara eta nola ez, urtez urte, bueno, ba, Germanen monolito horretara hurbiltzen gara eta aurten, bueno, Sanferminak 78 plataformak egin ditu urtean zer gauza asko, ez? Parlamentuak ere deklarazioak onartu ditu eta baita ere nik presidenten ezinean, bueno, bai, Mariano Rajoy presidente horiari eta oraingo presidenteari Pedro Sánchezi, bueno, esan diot paper horiek desklasifikatzeko, ez? Behar duguna da herriak nahi duguna da egia, gero justizia, aitortza, erreparazioa eta memoria hori aldarrikatzeko, ez? Baina
lehenengo nahi duguna da paperak ikusi, desklasifikatu eta egia ikusi zein izan zen. Eta hori honekan ez daukagu, ez? Uste duzu, azken finean, azken urte hauetan aurrera pausu handiak ematen ari direla 78ko egun harri dagokionez? Bai, zeren herriak ez du ahaztu, ez? Eta herriak nahi duena da hori jakin, gertaera haiek zergatik izan ziren, eta, bueno, ba, arduraz jokatuz, bueno, ba, garai hartako arduradunei ere, bueno, ba, behar zaien justizia ezarri, ez? Impunitateari lekua ez utzi, baizik eta, bueno, egia jakinda, justizia, memoria, oroitza, aitorpena eta hori landu. Eta hori nik uste dut, Nafarroako herritarrok aski, bueno, askotan ipini dugula mahai gaina eta askotan aldarrikatu dugula, ez? Eta soilik 78ko Sanferminetan gertatu zenarekin, ez? Baita ere, bueno, ba, memoria historikoarekin baita ere, ez? Gobernu honek eta parlamentu honek pasa diren 3 urte hauetan egin ditugu gauza asko, aldarrikapen asko eta familia askorekin, bueno, eskuz esku, buru belarri, egon gera, bueno, beraien memoria hori zaintzen eta memoria hori justifikatzen, bai. Bueno, aurten urtea eta pasen urtea ere markatu zuen beste gauza bat izan da Altsasuko gazteen kasua eta adibidez Txupinazoan ba asko entzuten zen oihuak gai horrekiko. Parlamentutik nola ikusten duzue egoera? Ba, gogorra, ezta? Ipintzen baldin bazara familixen azalean, ez? Familixen egunez egun horretan, ba oso gogorra, oso zeireun egun blatz eta gogorrak, ez? Zeren hor ere ez da justizia egin, oraindik ere hor epaiketa zentzugabeko epaiketa bat izan dugu eta beraz oraindik ere aldarrikatu behar dugu, bueno ba, Nafarroako gartzelara hurbiltzea, bentsat, ezta? Eta gero ere, bueno ba, epaiketa hori Nafarroan izatea. Proportzionaltasunik gabeko epaiketa bat izan da eta behar beharrezkoa da justizia bat, justizia on bat izatea eta epaileek ikustea, bueno, ba, taberna hartan izandakoa ez direla terrorismoa, horrela ere azaldu ziguten ez da epaileek, baina oraindik ere justizia behar dute espetxean dauden gazteak eta baita ere familiak, ez? Ze, bueno, familiakin egoteko aukera asko izan ditugu parlamentuan, eta oso gogorra da, ez? Entzutea eta beraiekin, bueno, esku hartu eta entzun eta sentitu haiek daukaten bizitza guzti hori oso gogorra itzela. Azken zinean, azkenengo manifestaldiak eta ere egin izan direnak Iruñean, hitz egiten ari gara, 80 eta 80 mila pertsonen arteko pasada bat. Etorketa bat izan zela, ez? Jende asko, eta baita ere, Altsasuko familiak aurten Txupinazoan izan zutela bere lekutxoa baita ere udaletxean, eta bueno, azken finean, uste duzu larun bat honetan baita ere elkartaratze bat izan behar da hemen, Iruñean, Sanferminetan, uste duzu egokia dela, eta jendea baita ere Sanferminetan bere laguntza eskietzeko. Bai, eskoragailu bezala erabiltzea festak. Bai, azken finean ikusi dut, zapaldu dela ez dugula justizarekin izan gure gazteekin, eta jendeak aldarrikatzen duena da justizia bat izatea, ez? Eta, bueno, agertzen baldin bagara kaleetan eta kale horiek okupatzen baditugu justizia horren malde, ongi etorriak, ez? Bai. Eta, Sanferminak azkeneko egun hauetan nola bizitzea, pentsatu duzu, zer egin behar duzu, Ainhoa? Bueno, ba, gaur familiakin, gurasuekin, lehengusinekin, baina bihar eta etzi, Iruñatik nioa, lana daukadalako kanpoan, Meridan, bai, hor daukagu presidenten asanblada bat, ez? Parlamentuetako presidenten asanblada bat, eta lana daukat, ze oso kaineroan ez nire, eta beti buru belarren ebil hor, gauzak zartzen ez, gaiak zartzen, eta Meridara joan behar dut, oza, kotxe hartu eta Meridara joan, eta gero, bueno, larun batean, txapatuan, bueltan izango naiz, Sanfermina dukatzeko. Eta ea, ondo dukatzen diren. Bai. Bueno, ba bai, momentuz... Espero dugu ez da, Ainhoa. Bai, hori da. Bai, ba, mi esker etortzea gatik, Ainhoa. Eskerrik asko, Ainhoa, benetan. Zui. Ongi bukatu Sanferminak eta animo lanarekin. Bai. Bai, bai. Eta zui ere, mi esker, bai, gonbidapena luzatzea gatik. Bai, eskerrik asko. Gero arte.
Elkarrizketekin jarraituko dugu eta Mikel Juriko dugu oraingoan Los del Bronceko juntako kidea. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Edo eguerdion, bueno, oraindik ez, ordu biterriak. Bazkaltzeko ordu gara, iristan egin gara, baina bai, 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 ordikan hor gaude. Zer modu San Ferminak? Ongi, orain arte ongi, dena ongi joan izan da eta gustora, pozik, bai, pozik gaude. Bueno, Peña del Bronceko esan du, ez? Kidea zarela, ze bat urte, zara mazu, Mikel? Ba, nik hasi nintzen, 1989an, ordu, ja, ja, hogei urte, osak, ez da gutxi. Ia bizitza erdia edo bizitza erdia baino gehiago, osea... Nire bizitzanen ia erdia, ia erdia, bai, denbora asko, bai. Nola antolatzen zarete Peñan San Ferminen aurretik ere, dena antolatzeko, ze suposatzen dut lana handia izango dela hori baita ere? Bai, zugarria, zugarria. Lana, prestakuntza, pso, igual, normalen astero-astero elkartu egiten gera, eta ba hori ez, ekitaldiak eta jauza guztiak burutzeko, ba, ba kriston prestakuntza izugarri izanen da. Azkeneko bilabeteak izanen dira gogorrenak, ba, ma bostegun lehenago izanen dira, ja, ba, erotzeko, erotzeko. Baina gustora egiten den lana. Oso pozik egiten dugu, bai, oso asko gustatzen zaigu. Guri Iruña eta Roi, eta San Ferminero izanen garen hoi, ba, asko gustatzen zaigu, bai. Zer bat zirezarete gutxi gora bera, Peñan? Uste dut, aurten, kontu izan genuen, 300 inguru gutxi gora bera. Eta zer da Los de Bronce Peñan egiten dena? Ba, denetaik, egiten dugu denetaik, urtean zean ekitaldiak ere egiten ditugu, eskailerak, edozein ateraldia, bazkideen eguna urtean zehar egiten dena, atzo bertan berez izan genuen beste bazkieguna, baina San Ferminetakoa, eta denetarik hartza asko esiten dira. Azken finean, Peñak bai zuena eta guztiena, Peñen Federazio bat duzu ez da, eta alako ekitaldiak ere egiten dituzu, San Fermin hauetan, ekitaldi bereziren bat egin izan duzu? San Ferminetan, 8an federakunde, osea Peñen federakundearen partetik antolatu genuen San Fermin 78 gogoan inguruko ekitaldiak horren egun ginen goitzetik aber arte, ba gauza ezberdinak egiten eta gero, bueno, pena bakoitza ere bai bere ekitaldiak izan ditu partikularki eta bueno, ba egunetan zehar ba antolatu itena atzo bertan izan genuen gure bazkideguna Santanan kriston baskarien genuen, Zikiroa ateratzen genuen eta bueno, batez ere hori. Eta emakume, bueno, orain dela gutxi ere egunezagunen egon zinen, eta ere emakumeen papera, papailari omenaldia egingo zaio aurten. Bai, bihar, 11:30, kontestable jauregian, ba, emakumeei, ba, sari bat, bueno, aurten, 3. urtea izanen da emakumeei, ba, hori ez, ba, sari bat ematen dieguna. Eta aurten, ba, 1989ko demokraziaren ondorengoko zinegotziei emango zaie bost emakumeei, bueno, 4 eta eman behar zen beste hiltzan abenduan emakume bati, ba, bere alabari emango diegu. Badago berezitasunen bat deskribatzen duena El Bronceko peña bezala? Normalean koloreak. Normalean koloreak, blusan koloreak. Ba, badu zergatiren bat? Laukiduna izatea. Ez. Bakoitzak bere berezitasuna ateratzen du eta aukeratzen du bere kolorea edo bere ikusteko ere diferentzia egiten daiguna gaituna, ez? Eta Los de Bronce peñako kidea den norbait normalean txikitatik bizitzen du edo deneterik dago gero? Denetarik izanen da. Nik adibidez, belagun baten partetik hartu nintzen eta badao jende asko, ba, zen behala, ba, pilo bat izan dintzutena eta ba, txikitatik bizi egiten dutenak, ez? Oso pozik, osea, eta izugarria txikien aurpegiak nola gozatzen duten, nolako, nolako eta hundiekin, nola, ba, guk hongi pasa egiten dugu, baina guri begiratzen digute, ba, erreferente moduen eta orduan, ba, oso hongi pasa egiten dute. Esan daiteke familia bat sortzen duzuela, denon artean? Bai, egia da, egia da. Batez ere hori, peinak izan india, familia ezberdinak. Izan india, ba, pilo bat elkartzen garenok eta, ba, hori ez, denon artean gure elkartean, elkartzen garen bakoitzen, ba, gure postazuna eta harrera, ba, giro ona. Buru giltzen gara horretan eta gustatzen zaigu pilo bat hori. Nolakoa da egun bat peinako kide bat entzat? Goizetan elkartzen zarete edo noiz hasten zarete? Bueno, egunak antolatu egin behar dira eta egun batzutan gauzak goizez egiten dira, beste batzutan gabez, gaur bertan gutxienez, adibidez, gure peinak gabeko ateraldia egiten du, igual bihar egiten da emakumeen festako ekitaldia, horrengo egunean goitzez, horrengo egunean beste gauzak eta egun desberdinetan egiten dira gauzasko. Ordutegia denetai. Ordutegia
ordu guztietan egonen da jaiak. Eta zen alako garrantziak dute peinek Sanferminetan? Ba, izugarri da. Basean, nik izanen dut da hori dela mamia. Bai, ezin da ulergaitza bezala ez, Sanferminetan pentsatzea peinik gabe. Peinik gabe ezin eskola da pentsatzea Sanferminetan. Gaur egun eta aspaldin izan zen bezala, ba, peinik gabe ezin da, ez dago Sanferminetan. Ze planteamendua duzu egun hauetarako, datorren egun hauetarako, festa egin behar duzu, lana tokatzen duzu, bueno, Mikael? Ez du lan, ez niko zorionez, ez dut lanik egiten. Zorionez hartu nintzen lantegi batean, beti Sanferminetan oporrak hartzen genitunak, eta jarraitzen dugu olako giro baten, mantentzeko nahiarekin, bai. Eta bai, ba egun hauetan, pues bueno, ba, izugarria izanen da, nagoretako, ba, pistona. Ba, disfrutatu gelditzen diren egunetaz, ez da? Bai. Izango dugu, gabez, egunez, eta edozen ordutan. Bai. Eta mil esker gurekin egoteagatik, hortik ateratzagatik gurekin egoteko. Eta horrela, ez da gutu izan dugu bronze peina pixkat, hori da, gertutasunetik, ongizan, eskerrik asko, Mikel. Zuei. Grazie. Oraingoan ere geltokik eriburuz hitz egingo dugu, horretarako bos Katrinine atorri da, koordinatzailea bereziki. Zer moz, Katrin? Oso ondo, bai. Bueno, kontaiguzu lehenik eta behin, zein da proiektu hau ez, geltoki? Bale, geltoki proiektua sortzen da ekonomia solidarioa, elikadura burujabetza eta kultura alternatiboarentzako bozgorailu izango den gune bat. Zeizenak dioen moduan, Iruñeko autobus geltoki zaharrean kokatuta dago. Hori da. Eta, bueno, zahar berriturik dago, baina garaibateko xarma mantentzen jarraitzen du. Bai. Nola sortu zen ideia proiektu hau aurrera eramateko eta noiz? Vale. Duela 7 urte Reas Nafarroa hasitzen ja ideia honekin, udalarekin harremanetan jarri ziren, garai hartan plenoan onartu egin zen hori aurrera eramatea, baina gero ez zuten aurrera eraman. Eta azken legealdi honetan apostu egin dute orain daudenek, eta obratu zuten, enkantera atera zuten horre Gabon inguruan, eta Geltoki Iruña elkarteak eraman zuen, eta Geltoki Iruña elkartearen barruan badaude Reas Nafarroa, Traperos de Maús, Alimentos Artesanos, Zepain, eta Ene Sindikatua. Horiek dira sozio esan dezagun, baina gero badago base sozial edo inarri sozial pila bat, Nafarroako eta Iruñako erakunde eta eragile pila daude, hiru gai horiekin lotua daudenak. Eta gero gu langileak kooperatibista gara. Langileaia eguneroko lanera bat duguna kooperatiba bat. Eta zer da eskaintzen dena? Hori, ekonomia solidarioa aipatu egin duzu? Bai, zer eskaintzen dugun? Bale, hiru gune daude, geltoki barruan. Gune garrantzitsuena kulturgunea da, baina kulturgune hori sustengatzen da beste bi guneetan. Eta badira, elikadura, bigarren eskuko eta artisautzako denda pare bat, eta taberna bat. Bertako produktuak dira, bale, bertako produktuak, sasoikoak, ekologikoak eta bidezko merkataritzakoak eta gero artisauenak. Guretzako oso garrantzitsua da produktuek izena bizenak izatea. Eta balorean jarri nahi dugu produktua eta ekoizlea, eta bertakoa izan dadin. Baina horiek sustengatzen dute eta gero, bai ekoizle horiekin bertan, bai beste eragile pila batekin kultur jarduera ezberdinak. Erdiko gune horretan, dauden lehiatila libre horietan, erakusketak, katak, tailerrak, bideo proiektzioak, hitzaldiak, bueno, pixka denetarik egingo dira eta egiten ari garaia. Eta noiz ireki zenituzten ateak ia publikora? Ekainaren 9an ireki genuen, duela hilabete justu, eta erantzuna oso positiboa izaten ari da. Jende asko ezagutzen zuen eta etorri da espreskia ikustea zeinen polita gelditu den. Beste jende asko etzekien zertzen. Baina, bueno, topo egin du edo bazekien ireki bartzutela, baina etzekiten zertarako eta jende guztia oso positibo itzutzen ari da etxera. Eta horrein Sanferminetan askoz jende gehiago etortzen ari da. Zuen lehendabiziko Sanferminak? Hori da, lehenengoak eta gainera zezenak harrapatu ez, ze oso ondoaz, oso kontentu gaude. Egia esan, hilabete batetan prestatu behar izan ditugu Sanferminak, eta hemen tabernak hasten dira 4-5 hilabete askoz lehenago prestatzen, guk ez dugu izan denborarik. Ireki prestatu behar genuen. Ba, iritsi gara, ez tarriri gabe, baina iritsi gara, eta oso pozik, eta oso kontentu. Aipatu iguzu ze normalean eta zuen egunerakotasunen zer eskaintzen duzuen, baina baita ere Sanferminetan zerbait aldatzen da edo azkariak eta esandako guztiak berdin eskaintzen dituzue. Ez, aldatu egin da. Kultur programazioa aurten erabaki genuen, ez zigun denborarik ematen,
ez dago kultur programaziorik, dendak itxia daude, eta taberna ideki dugu, taberna eta gero erdiko gune zentral hori dago dana maiz beterik, eta bazkari pila izaten ari gara. Seian izan genituen 200 piko gosari, zazpian 160 pertsona bazkaltzen izan genituen, igandean 200, astez ja lasaiago dago, baina oraindik larun bat arte badago erreserbatzeko tokia nahi izatekotan, eta jendea hori oso kontentu, menu berezi badaukagu San Ferminetarako, bertako produktuekin, gu prestatua dana, orduan ondo, bai. Eta erreserbak webgunearen bidez, telefonoz, denetarik? Webgunearen bidez info@geltoki.rez edo sanferminetan agian hobe telefonoz. Ta telefonoa da 9489987174. Orduan. Esan duzu gosariak, bazkariak eta afariak ere edo afaritarako bokatak ematen ditugu, bai. Ez dago menu berezi bat, baizik eta bokatak berta ogi ekologikoarekin, veganoentzako aukera daukagu, jendeak hori ere eskertu du, ze ez dago beste tokirik, orduan baditugu egun guztian zehar. Eta gauean, bokata eta pintxo veganoak, eta menuan ere. Eta etorkizunari begira, zer nolako helburuak dituzue, Katrin? Ba, dexente egia esan, ez azkenean, 1000 metroko gune badaukagu, eta horri eman behar zaio kantxa, ez? San Ferminei begira, datorren urterako asko ikasiko dugu, baina urte guztian zehar, irailetik aurrera, udala lasaiago ibiliko da, baina irailetik aurrera programazioa bete-bete etorriko da, eta asmoa ba, jarraitzea bai taberna bai dendarekin oso kontentu gaude, eta kultur jarduerekin ba, askoz gehiago izatea. Ba, pasako gara ez dainoa? Bai, oso itxura hona dauka bai. Gonbidatua zaudete danak, eskerrik asko, Katrin, ongi izan. Eskerrik asko tartetxo honetan ba, guri eskaintzeagatik eta animo San Ferminekin eta guztiari. Eta sorte hon. Mil esker, bale. Gero arte. Orain Iruñeko Algara Peña edo El Bullizo Pamplones Peña ezagutzeko aukera izango dugu Amaia Lanasen eskutik, juntako kidea. Ez da izaskun? Hala da, kaixo Amaia, zer dugu? Kaixo, ongi. Ja, amarra izan da gustora, baina bueno, oraindik indartxu. Ongi. Nola hasi dira San Ferminak, Amaia? Oso ongi. Peñan, seian, pues beti betala izugarri, jendea pozik, amarretakoa bertan egin genuen, así que bueno, pues oso pozik, eta gogoekin ja San Ferminak hasteko. Bueno, baina juntan egonda ere pendiente egon behar zara pixka bat, ez? Bai. Azkenean maratzen ditugu txandak, izan behar zara txanda bakoitzean nagusia, orduan, pues, juntakoek baratzen dugu ardura hori, eta azkenean pues, da lan bikoitza, baina bueno, dena aurretik egiten da, orduan prestatzen dugun ez aurretik, da seia mesedez iritsia, eta izan dezala izan beharrekoa. Hori, galdetu behar nizun, antolaketari dagokionez aurretik, zenbat denborarekin antolatzen zarete eta nola? Boa, pues astelenean elkartzen gara, osea, urtean zehar astelenean elkartzen gara, baina igual ja pues, martxotik hasten zara, federazioan baita ere esaten du ez dakitzen bat gauza, antolatu behar da hau, tal, edo baita ere diru aldetik, edariak, edalontziak baita ere aurten aldatu ditugula berde horietara, orduan, bueno, pues, mila gauza daude egiteko eta prestatzeko. Orduan, edaluntziei berrere albigarrien karrura igozarete. Bai. Komentatu ziguten, eta bueno, pues, aurrera horrekin, eta momentuz balorazioa da ona, Osea, gure peinan behintzat, ongi suertatzen ari da, bai. Zenbat kide zarete gutxi gora era zuen Algara peinan? 300, gutxi gora bera, bai. Bai, gutxi gora bera 300 izango gara. Eta gero beti egon behar da junta hori. Pues, 12 kide gara, normalean sartu behar zara Bolondres. Eta bueno, pues, sartu nintzen, bi urte dira, baina bueno, a tope. Eta din tarte zabala dago, ez? Bai, osea, baituzu gazteak, 16 urtekoak eta haiek igual, pues, bazkide txikiak dira, eta 18 urte betetzen dituztenean, badute aukera sartzeko bazkide bezala. Bestela badago zerrenda sartzeko. Osea, ez duzu aukera hori kalekoa izan da, baina bai bazkide txikia izan da, gora zoaz. Eta nolakoa da, egun bat goizetik gauer arte, San Ferminetan, zuen peinan? Pues goizeko 10:00 ja irekitzen da, baina bueno, pixka bat bada prestatzeko pues, berriz ere edaria prestatu, ea kaineroak nola dijoan, eta gero ja pues, 12:00 ja irekitzen da, eta berriz ere pues, igual pues, baduzu 11:00 egunero, 10:00 baditugu, bueno, pues,
eta gero igual giganteak edo pasatzen dira hortatik, orduan portxanda, edaria atera, eta arratsaldetan pues bazkari asko baita eta txarangarekin beti, osea, haiekin beti atope. Bestela txarangari gabe ez ginen deus izango. Eta zer da ezberdintzen dizuena? Gainontzeko peñetatik. Ah, pues hori ez dakit, baina bueno, pues nerea, neretzako berena. Eta gero baita ere bizitza asko egiten duzu San Fermietan bertan. Eta gainera badaukagu hor Carmen kalea, gero ja herriko arrano, así que pizka bat txandakatzen zara, baina pues berezitasun hori dugu. Justo hor, pues Navarreria ondoan gaudela, badela gune berezia eta kale polita ere. Bai. Osea, suertatzen da giro berezia eta polita. Lehen Peñen Federazioa aipatu duzu baita ere. Ze ekitaldi egin dituzue aurten San Ferminetan denon artean? Antolatu genuen edo antolatu dute baita eta guri pasai gute informazioa, igual pues Uztailaren 8an Germanen urteurrena izan zela, edalontzien aldaketa baita ere proposatu ziguten, eta gero igual kartelak eta pues eraso sexismoaren zera bultzatzeko, orduan pues kartelak edo apaintzeko, Bullizioko edo Iruñeko algarako baita ere pegatinak, pues mila gauza eta eskatu eta bidali, eskatu eta bidali. Hola ibili gara bai. Esan duzu, juntan daramazula bi urte. Bai, bi urte hurrengo urtean. Eta dena ongi joaten badaia, bukatzen dut horrekin. Osea, pena, baino baita ere gogoekin, delako azkenean lana. Eta bazkideak baita ere eskerrak ematen dituzte, ez? Azkenean juntari gabe ez duzu ezer aurrera eramaten. Orduan, baina bueno, nik animatzen dut jendea, baita ere juntara sartzeko. Azkenean bada guztion lana eta behintzat behin pasa behar zara hortik. Bai. Eta zelako garrantzia dute peinek San Ferminetan? Osoa, niretzat giro ederra suertatzen da bertan, prezio aldetik baita ere edateko oso ongi daude, osea, merke ez da, baina bueno, San Ferminetan beti gotzen dut pizkala, baina bueno, prezioaren aldetik oso ongi, eta gero azkenean, bazkideen artean ere elkartzen gara eta ezagutzen gara guztiak. Orduan egual, pues, joaten zara ara eta kontzertu dago, baina egual zure barria joan da beste leku batera, baina zu zaude beraiekin eta beti moldatzen eta hau. Familia bat beraz, bai, zaitzen duzu. Bai, familia antzekoa bai. Bai, edo herri bat ez, irureun pertsonekin herri txiki bat. Gero adintartea denez hainbeste, baina bueno, osea, berdin zaitzu norekin egon ze ongi zaude. Familia bezala bai. Gerturatuko gara, bai, Ainhoa? Bai. Gombiatuta zaudete. Eskerrik asko tartetxo honengatik, eh? Animo San Fermiekin. Eskerrik asko. Agur. Eta gaurko bosgarren elkarrizketa oraingoan Potx eta Lotx paiazuekin izango dugu, baina momentu honetan Potx etorri da gurekin hitz egitera, Josu Zubia. Ongi? Hau, bakaixo, bai, oso ondo. Zer egingo duzu gaur arratsaldeko zazkiretan, ez da? Zara esate pasalekoan. Hori da. Ba, gaur Potx eta Lotxen ikuskizuna egingo dugu. Ba, bueno, ba, egitzu, paiazo emanaldi guk egiten dugu normaldian, bai aurrentz eta bai helduen dako, bai humore hori jorratzen dugu, ba, aurrak ez aspertzeko ez, oza, dibertitzeko ere neurrian, baina helduek ere oso pasatzeko. Eta hoxe, gaur gogotsu bat, San Fermietara, gure oinatiko zulotik San Fermietara, hori asko da. Bai, izan ere, ikuskizunaren izenburua herriko jaietan. Bai, hori da, herriko festetan da, bai. Eta ze, baina ze herriko festetan, Da Potx eta Lotx bizi dira Euskaldun mendin. Eta Euskaldun mendi hortako jaiak izango dira gaur. Kasualitatez, San Fermiak ere bai, baina Euskaldun mendikoak ere bai. Eta orduan Potx eta Lotxen helburua izango da, ba, merendola bat prestatzea, bai. Hau da, euren ardura da. Aurten, merendola bat prestatzea. Eta, justo, eramaten dute guztia, merendola izan ezik, bai? Eta, ba, horra azten da euren abentura, ez da? Nola lortu, ba, merendola hori, herria gozatzeko, ez da? Euskaldun mendi herria gozatzeko. Eta, ba, bueno, hor daude zenbat abentura eta desventura. Hori gaur emango duzuena, baina jendeak kokatzeko baitare, noiz sortu zen, ba, bueno, ba, zuen taldetxo hau, eta zelako bilbidea egiten duzu urtean zehar ere. Ba, hasi ginen, bueno, ideia birsortzen, zaurreti bat genukan beste talde bat, baina birsortu egin du, eta ba, egin dela bi urte, hasi zen guztia, eta aurreko Gabonetan estrenatu genuen emanaldi hau, eta beste bat ere badu, motzagoa eta simpleagoa, beste eragile batzuentzat eta.
eta hortan dihardugu. Eta ez hori bakarrik, gure taldean izena Algaraz, bai? Eta bueno, eta hor barruan, gure helburua paiasogintza eramatea beste, osea, gizarteko beste hainbat esparrutara, ez estenatokietara bakarrik, baizik eta, ba, bueno, eskoletara, herrietara, eta enpresetara ere, bai, eta abar, bai? Ba, hori, paiasogintzak lantzen dituelako balio batzuk oso, bueno, pertsona bezala ere, hasi algaituen... Esate baterako? Esate baterako, ba, bueno, ba, hola, simplena edo, esan aldugu paiasoaren, bueno, paiasok egiten duela porrot, bai? Hala, eta gure gizartean frakasoarekiko, bueno, edo frakasoari beldurra diogu, ez da? Eta, bueno, eta paiasoak nola baliatzen duen porrot hori, osea, jendea bere ganatzeko, ez da? Eta porrot hori aurre egiteko zelako indarra jartzen duen, zelako simpletasunarekin irudimena nola gantzen duen, bueno, eta pixka bat, horren dut, ba. Jendearen urbiltasuna eta nabaritzen duzue, zuen ikuskizunetan? Bai, gainera, bueno, ez dago oso duzatea, baina, gara nahiko xelorrea gara. Gehu ere pertsona bezala eta gure paiasoak, bueno, zer esanik ez, da? Seguri pertsona bezala ere lagundu digu, osea, paiaso izatea, pentsatzeko beste moduan. Eta ba, ez dena toki gainean ere izaten gara oso etxekoak, ez da? Oso... Gara, gara, guazen egitea ez da gizar. Eta daukagun hona dela, testua badugu, baina... Ez da gure heldulekoa inundik ere, osea, testua badugu, baina momentu okurritzen bazaigu beste edo zer, arekin goaz eta ondo pasatuko dugu. Hau da, jolastu egiten dugu ere eta ondo pasatzen dugu. Emanaldi bakoitza orduan ezberdina da. Bai, bueno, berez, hasi eta bukatu leku berean egiten dira, baina bertan gertatzen diren gauzak eta moduak ere diferentak dira. Orduan, hori guretzat ere bada aliziente bat, esate, joe, begira, ba, gaurkoa diferentea, begira, gaur ze tontakeria esan duzun, ez? Ba, hor. Eta ze hizkuntzatan egiten dituzu ikuskizunak? Ze hizkuntzatan? Euskaraz. Eta usten duzu euskaraz hitz egitea askotan edo jendeari hurbiltzea euskaraz zailagoa dela? Bueno, zailagoa esan dezakegu euskaraz hurbiltzea dela. Ez da, beste, bai, beste hizkuntza batean hurbiltzea bezala, bai. Guk, bueno, autua ere ez da izan, hau da, oza, naturalki egin dugu zerbait da, eta euskaraz egiten dugu buelta larregi egiten eman gabe. Bai, oinatikoa zara, bueno, guztiak hangoak zarete edo nola... Bai, hango gara denok, bai. Zer bat zarete lan taldean? Ba, guztira bost, hori da, lau aktore eta teknikoa, eta, bueno, gero autoarekin edo furgonetarekin eta beste bat, zei guztira, esango dugu. Suposatzen dut, ongi pasako dutela, bai aurrek, baita helduek ere, ez da? Bai, hori da, asmoa hori da, Hala, guk argi geneukan hasierako momentutik. Zer, unbendako egingo dugu, bale, ados, baina helburua ezin da hori izan. Hau da, heldua datoz, gu ere heldua gara, ze askotan esaten dugu paiasoak direla umeak bezala. Ez, paiasoak umen ezaguarri batzuk dituzte, baina ez dira umeak, hau da. Nik ere 24 urte ditut, eta nire paiasoak ez ditu hiru, nire paiasoak ditu 24 urte. Bai, eta 24 urte hauetatik, ba, bueno, zer egin, ez, ba, joe, paiaso batek asko dauka eskaintzeko helduei ere, orduan hortik egiten dugu morea. Eta zaila izan behar da erregistro hori lortzea, ez? Aurrek ulertuko duten zerbait, baina aldi berean helduei gustatuko ezakit, ez? Zaila zerbait? Bai, zaila, gainera barra asko egiten dugu, izan ere, ba, bueno, batzuetan atretzen zaizkigu alako, bueno, txiste seksualak edo erotikoak esun nahi gabe, baina atretzen zaizkigu, eta ez hori bakarri, igual ez txiste politikoak edo, bai. Baina zer, konturatzen gara, aurrek, ba, behitzen digutela horrela. Ez da, eta gero gurasoek, gurasoa barrezka, eta esaten duzu, ba, begira, umeak ez dira aspertu, hau da, ikusten dute, ba, mugimendua eta kolorea eta gu ondo pasatzen, eta helduek, ba, orduan barrez egiten dute, ez da. Orduan, hori da, purtsua eta da, aurrentzako biztara erakargarria den zerbait, baina, hori da. Bai. Osa, piskabatea. Beraz, gaur, arratsaldeko, zazpiretan. Sarasate pasalekoan, Uztailak 10. Hori da. Bueno, hor duzu zure publikoan edo duzu zerbait esan, beraiei urbitzeko. Bueno, a ver, nora. Horra, venga. Bueno, ba hoxe, bueno, ni on josu naiz, baina Leicester Potx bihurtuko naiz, eta ba Potx eta Lotx zeuen zain izango gara, Osabarekin, Ricardorekin, eta Xabi Zaundekin, batera. Beraz, nahi baduzu etorri, ondo pasatu, gurekin jai alai egitera. Kantuta dantza. Bueno, ba, espero du jendea hurbiltzea,
ia urbiltzen den hori da. Bai. Eta ongi pasatzea. Hori da. Hori elburua dela baita ere. Exactamente, gu hortara goaz. Eskerrik asko tortzea gati, Josu. Zeuei, eskerrik asko. Zeuei. Bueno, gaurkoz, hainbat gauz eta zitzegiteko aukera izan dugu, bereziki pues, parlamentuarekin Aino Arnaiz etorri dela eta bi peinetako kideekin, proiektu berri batekin geltoki izan dela, eta bukatzeko Pots eta Lots emankizunak ematen dut duen paiaso batekin izan gara, ez Ainoa? Bai, gaur arratsaldean ikuskizuna eskainiko dute Pots eta Lots paiazoek arratsaldeko zazpietan Sarasate pasalekuan. Eta bitartean, gu festan arituko gara eta bihar ordubietan berriro hemen izango gaituzue. O plazan, bai. Ongi izan, aio. Bihar arte.